Ongi etorri podcast saioaren atal barrira. Gaurkoan voluntariotzaz eta bereziki gehien behar dabenen inguruan egingo dugu berba. Saharara joango gara, Garazi Etxebarriagaz. Bueno, Garazi, Saharara joango garala esatea, asko esatea da. Gainera zeuek egiten duzuen beharra, Jamadako izarrak alkartean kontrakoa da. Alegia, Saharara joan baino, Saharako lagunak bertara ekartzea, ezta? Bai, hori da. Gure kasuan, Saharako umiek ekartzen dugu udan. Eta zergaitik Saharakoak? Ba, holan sortatu salako, beharra handi badalako, Sahara herria esan alda Palestinagaz batera, oin arte astutako herri badala, sordotzegu babes bat eta laguntza bat, eta borrezegaitik. Eta zelan basuertatu zan, ze urtetan, esan zen duela, guazen sortzera Durangaldean, Saharako herriarekiko alkartasuna adierazteko, ekintzak adierazteko alkarte bat. Zergaitik, ze urtetan zan, suertau zan? Ba, orokorrian estatu mailan eta Europa mailan oporra bakean Vacaciones en Paz programa bat existitzen da, eta horren bitartez ume honek etortzen dira harreran udan. Gu geu elkarteko sortzaileek bere egunien harrera familiak izan ginen, eta ikusi gendun behar bat euela, gero eta ume egitze aukukita biela urteteko aukerie. Eta orduen erabaki gendun beste elkarte batzuk kontuten hartut eta ikusitxe ideia hori, gupe bai taldean ditxo bat ekartzea. Eta hasi zinen zeuen artean antolatzen, Saharatik gazteak, adingabekoak ekarteko, adingabekoak dialako, ezta? Bai, adintzikiko ediadanak bai. Eta harrerak familiak zinen, oporrak bakean, ekimen horregaz, bat egiten zen duen familiak zinelako, ezta? Eta oin orduen horrek esan gura dau, Jamadako izarrak, modu autonomoan, oporrak bakean ekimenetik kanpo. Gaur egun oporra bakean bitartez bakarri dago aukeri ume honek ekarteko, orduen programa horren barruan dauz, baina gero proiektu desberdina dauz. Gure moduen aterpetze formaton funtzionatzen da bien beste elkarte batzupe badauz, eta hortantzien harrera familiak. Bale, hori galdetzeko nengoalako, aterpetxe formatu esan duzu, galdetzeran indoan, ez da? Horrek zer esan gura dau, familietara, etxeetara datozala, edo segun kasuan orduan aterpetxe bat. Bai, guk geuk esaten dugune da, familia berezi bat osatzen dugune. Azkenien, ume bakarra edo bi ekarri biherrean, 15 ume edo 16ko talde handi bat ekartzen dugu. Eta norberan etzien egon barik, kasu honetan gure kasuen, Zaldibarren kokatzen garen, etxe handi baten egoten gara. Eta zelan antolatzen zari, harrera familiak zarienak be, eurekaz bizi zari, etxe handi horretan uda osoan zer, edo zelan gestionetan dozu hori? Bai, 2 hilabetez egoten gara, danak izaten gara bolondresak, sukaldari eta ezitzaile desberdinek, eta azteka ontalatzen gara. Orduen, udan ona datoz, baina gure seme-alabak oporretan dagozan bitartean, eurek oporretan bai, bakean gainera bizitzera datoz, baina irakasgai batzuk be badaukiez edo, klaseak ikastaroak edo antzekoak? Azkenien ez da nahastu behar da, ume honek zertarako datozen, ez? Batez be, gure helburu nagusize da, mediko azterketa osasun azterketak eitie, medikoen eraruten duz, okulista, dentista, horreaz aparte, 2 hilabete horretan elikadura orekatu bat emotie, eskaintzia, eta gero horreaz aparte, uda on bat pasau arazti aurreri, eta horretan basatzen da, hizkuntzi erakustie, edo beste ekintza pilo bat antolatzen dugu, bai. Piztinara joeten die lehenengo, sondartzara, guretzako ohiku hauek dien egunerokotasuneko gauzak egiten duzu. Zelan datoz? Horrek aste horrek, osasuntxu eta zelan datoz? Daneti dau. Egize da, lehen hau etortzen zinak eta gaur egun datozen umien artien bebai ikusten dela desberdintasune dauela, ez? Igerten da, oporra bakean bere egunien hasi zanien eta gaur egunekue, eiken dien gauzak, han bebai, sorzetarako balio da bela. Orokorrien etortzen di aldien dekiena jantzitxe, batzutan ekartuzko paritxoren bat, edo bakoitzak aldauenaz, ezin da astu errefusiatuen kanpamentuetan bizi die, orduen basteki esemendeko guzen gauza guztizek ez. Eta gero, joten die, hori, injertzu, posik, ezin da astu bebai, horren familiakan dauz, eta hori desidan dauzara barriro bueltatzeko. Da, zuentzako buelta hori, euren buelta hori, itzulera hori, Saharara, zuentzako, familientzako, zelakoa da? Gogorra izetan dalde batetik, badakizuleko, gu geu hemen esan dozu lehen, ez ba? Hemen egiten dugu lan, baina ukindu aukeri errefusatuen kanpamentetara joeteko bebai, eta ezitzaik kasu bai joan gara ezagutu dugu euren errealidadi, eta badakiguan bizitzezelako gogorra dan. Orduen, posik bebai hauren etzekuen gana doiezelako, baina triste gogorra dalako jakitien nora doiesan. Nora doaz? Errefusiatuen kanpamentutara. Argeliak bere egunien, Argelek terreno zati bat itzi utzien, Jamada, deitzen den terreno zati bat, lur zati bada, han ez dau eser, ez deki urik, ez dau, gaur egun elektrizidadie jartzen da bizia kanpamentu gehienetan,
Baina, bueno, baliabide material oso gutxi eta elikadura aldetik nahiko justo dabiz. Niri gertatu iatan Saharako ume batzuek azagoteko aukera aukineban, oin urte batzuk ni oso gaztetxoa nintzen, oin baino gazteagoa, eta akorduan daukot, arek bi umeak etorri ziren da, bueno, gure lagun baten etxean egoazan da, txorroteko ura, bera, iruditzen jakien, pasada bat. Ja, urte batzuk badire, gaurko Saharako umek, akaso jakingo dabe, guk txorrota zabaldu, eta urrotza edo urberoen artean aukeratzeko aukera daukagula, eta urre edangarrie daukagula txorrotatik, ezta? Akaso, gaur egungo Saharako umek jakingo dabe, edo palestinakoek. Baina orduen ezekien, edo astensore bat ikusi izan da posible gora, bera, eta... Eskilara batzuk. Eskilara batzuk, eskilara Ez dago huts eskilararik. batzuk. Esan nahi dut, balio deutzue zeuei, niri balio izan eustalako, balio deutzue zuei eta batez be harrera familiak sarienon seme alabei, Euskal Herritarrei, balio deutzie jakiteko kontziente izateko ze egoeratan bizi garen? Gu petzetan dugu, eta ganera proiektu honen beste oinarritako bada, haure bihurtzen diela Saharako embajadore txiki, ez? Haure die, azkenien zabaltzen da bienak, eta esaten da benazu. Hemen gauz, biziri gauz, eta badau herrialde bat, zapaldu dauena, baina hemen dauena. Eta alegintzen garena da, hemen dauzen bitartien udan egoten dienean, bertako udaleku eta kumiekin bebai egotie, guretzat importanti dabe bai, bertako kumie pesagutzie, bestume batzuk zelan bizi dian, ez? Eta horretan behar alegintzen gara. Eta gure seme alaba kontziente dira zelako egora privilegiatuan bizi garan. Gu geu behaskotan ez da kontziente bagaren. Ja. Horregatik inot, niri balio izan eustan moduen Saharako ume batzuekaz, tartetxoaten aste batzuetan egoteaz, arrasti pasa bat basan be, orduan konturatzen nintzen, ez da, ni eure baino ez, askoz nagusioa ez nintzen, eta arret balio estan, ez da, esateko, ostras, igual nire amak eta nire aitek esaten deuztiena, ze privilegiatu garen, ez gara kontziente zer daukagun, gure aurreko belaunaldiek zelako beharra egin daben, eta ze modu baketsuan esango dugu, konparauta Palestina, Sahara eta antzeko herrialdeak ez konparauta ez da ze bakean bizi garan, nintzen kontziente olako umeak nire ondoan eukine basan arte. Beste realidade bat ezagutu arte, ez? Claro, hori irakaspen ederra izango da zeuentzako, udaro, ez da? Bai, da pentsatu gure gugaz, azkenien 50 bolondrez baino gehiago egoten gara. Orduen horren artien bebai, adintzikiko batzu padeko guz. Claro. Ibiltzen dienak ezitzaile lanetan. Orduen horrepe bai pentsau gure hauren ganera egiten dugule, eta haurek etzera doi esan eginen, edo inguren kontatzen daben ezetan ibili dien, eragiten dugule positiboki, klaro. Bolondrezak aipatu duzuz, 50 lagun inguru zagoziela udaro, imaginatzen dut udaren aurte zuen lana ez dala bakarrik 2 hilabetetan, Saharako gaztetxo horrek 2 hilabetez gurean dagozan tarte hori baino ez da izango lanaldia, aurretik be prestakuntza lanak egin barko duzu, zelan antolatzen zari egitxe gora bera? Bai, azkenean guk esaten dugu urte osoko proiektu badala, ez? Bai, udan hilebi izeten die, oso intenso izeten diaz, baina urte osoen zier lan iten da. Tegize da, Durangaldeko udal batzun diru laguntzari esker proiektuen zati handi bat aurrera eruten dela, hori egize da, ez pagaun keukingo gauza batzuk ezingo aurrera hain, edo ezingo gonduzen antolatu, eta gero bolontrez guztizek edo geixena gure inguruko jenti izeten. Azkenien proiektu honin barri jakiten dauen jentie, interesa dekona, sare sozialen bitartez ezautzen gaituenak, edo... Baina, hori da, urteroko lana da ia, ez da? Bai, urtero. Eurek erretorri aurretik, hilabete batzuk beharko duzu ez, ez dakit zikeran egitarau bat prestatu eurentzako, irakasleak edo ezitzaileak izango diranak identifikatu, eurekaz programatxo bat egin, azpiegiturak, jatekoak, edatekoak, zer emongo dutza zuen, nok sukaldatuko dauen, ez da? Bai, sukaldari zepe bai, izan duten, sukaldari zepe bai, bolondrezak izaten diaz, bai. Sukalderako bolondreza dauz, eta umiek egoteko beste batzuk. Eta antolaketa, azkenien taldeko pertsona bakoitzak ardura batzuk dekuz, eta badanon artien apur bat. Ai, bolondrezak. Zer izango litike gure gizartea, gure jendartea, bolondrez barik, ez da? Horren beharra daukazuela biztakoa da, hori da zuen sostengu handi bat. Zelan ikusten dazu garazi? Urte batzuk badarozuz honetan, zelan ikusten dazu bolondrezen egoerea? Egize da, zuzeur lehen aipatu zuzu gaitik, eta gupe ikusten dugu, hasikeran hasi ginen, gu geu begazti hau eginen, orduen gure inguru begazti hau esan, eta hori behaldatzen doi. Eta bai ikusten dugune da, gaur eguneko gaztien gana heltzi gehiago kostaten jakule, ez dakigu egoeri aldatu dalako, eta gizarte egoera aldatu da orokorrian, baina bai, bolondrez egotie jentieri nahiko kostetan jako. Normalien udako porrak, karo... Nos gainera hori da, nos gainera eta udan. Zeuek ez dauko zu zentzazin horik, jolin,
aurten ikasturte benetan gogorra pasatzen abil, uda heltzeko desietanago oporrak hartzeko, opor individualak, norberanak, bere bikote, familie, lagun arteagaz bakarrik. Eta uda heltzen da, eta ez, jamadako izarrak elkarteko kidentzat, ez dago udarik. Bueno, bestera bateko uda ukitzen dugu, ez? Ezin gara kejau, gu gustora gauz. Txip aldaketa bat akarroa, ez da? Hori da. Bai, da, gero ezin du azte bai, badeko guzela, egize da, bolondresan artean badauzela batzuk, udan igual astebete bakarri dekiez oporrak, eta gugaz etorten di, hauren oporrak horrek izeten di. Zikolako jenti hori badau. Zer eskaintzen deutzue, uda horretan inbertitzak? Nik uste dut ezin dela, berbakaz ezin da, esan ez dakit, bizitzen esposu ez dakizu zer dan. Ba, guretzat oso berezize da. Ez da zer dekozun emoteko da, jasoteko dekozun guztize. Bai. Eta zer egin behar da hori bizitzeko? Bizi. Animau eta sare sozialtean topau gu, edo inguruko mati galdetu, etorri alda gure dauena, edo zein, udan gertu egon ezkero, urbildu aldie bizitzan, eta jakin zer dan, gu gertutik ezautu, eta ikusi. Dana dela, horra ipatu dugu, ezta, bolondresen artean, voluntarien artean, sukaldaritza kontuak, edo sukaldari izatea, edo ezitzaile izatea. Eta baten batek parte hartu gura badu zeuekaz, baina ez bada ez sukaldari ez ezitzaile, bai, sukaldean trebea edo laguntzaile lanetan ibiltzeko prestutasun eukitxe, ez da titulorik behar, esan daigun. Eta ezitzaile lanetan egoteko bardin, gogu eda behar dana. Bai. Eta erosketak edo jateaz ari garela, eta erosketak bezeu ekiten dozu, ez? Edo, esan gurot, hor beharko da, apuro eta azpigiturat, eta rekadizta, beharra egiten dauen non hor beharko da. Bai, emoten dau, elkartan diba garela, baina azken elkarteko kidea edo arduradunek 3 baino eskara. Eta 3 artean bat arduratzen da janari guzti horrek antolatzeko, menuek, azteka menu desberdin gukiten duz, eta gero egize da lortu gendule taldetxo bat janaria bertarek hartzen duzkune, orduan horrepe asko errestan duz gauzak. Ez dakit inoiz garazi, badakit bakotxak beranari ekin behar deutzola, eta dudabarik ezin dugu danera heldu, ez da? Askotan gertatzen da, alegin duten gara danera heltzen, eta beti bakotxak jakin behar dauz zein dan bere lekua, baina oine Palestina eta Ukrania eta holako, herrialdeak sufritzen dabizela, ointxe entzuten gabiz Palestinan inguru, baina Palestinak dudabarik urte asko daroaz zapalkuntzea eta sufritzen, esiatzue burutik pasa, esatea, aurten Saharakoak bai, baina Palestinako lagunak edo Ukrainako lagunak bekarriko doguz. Ez que zinezko da, eta gero Sahara nork ekarriko leuke. Zangurot, ez da ipatzen hainbeste, ez da Palestinako ez horitzarrez bizidabiena momentu honetan, inoz baino gehiago, inoz baino okerrau. Baina Saharako errefusiatu den kanpamentutan bizi ez dienak, Saharar lurralde okupatutan bizi dienape bai gerratego erabaten dauz. Ez da hainentzune, baina me bai gerrago erabaten dauz. Gure umietako batzun familiakuek, nebarrebak, aitak frentean dauz. Orduan, hanbe bai egoera larria da. Etortzen jatzuez batzuk igual senideak aldu egin dabezanak? Bai, badukuz baten batzu bai. Edo gure ume izendakoak, lehen hau ume moduen etorten zienak udan, gaur egun frentean dauzonak. Baduko gozolako batzuk bai. Eta badukuzu eurekaz kontakturik? Bai, egiz esan gaur egun WhatsAppari bidez, internetari bidez, oso gertuko da harremana. Bai, mantentzia errazau da. Lehen hau igual deiak deitzeko bebai, zehan azkenien errefusiatuen kanpamentutan esan egoten kobertura handirik, orduan ezinezkoa esan komunikazio hori mantentze, baina gaur egun bai. Eta zer esaten dutzu, Daneti, deku, batzuk hori ona etorteko goz dauzela, gara aurepe bai auren umetako irudize dekiez, eta beste batzuk egon gure dabe, auren lurraldi hori da, eta auren lurraldi liberau arte, antxe egon gure dabe. Daneti, deku, bai. Badauki orduan herriaren eta gertatzen ari danaren kontzientziarik adinez txikikoak badira be? Bai. Hori han etzietan normalien, familia guztizetan eta eskolan be, bai, baina oso barneatute deki txikitzutatik, segaiti datozen ona, nun bizidien eta segaiti bizidienan. Bai, oso kontziente dira. Eta ona datozenean, kontatzen dutzue, zueri gertatutakoak, azken ona uda baten iritsi aurretik gertatutakoak, badago kontakturik edo eurentzako ona etortzea da deskonexio bat, eta ez dut ezer jakingura Saharan gertatzen da bilenaz. Ez, aldrebez, bai, guri izetan dabe, eta haure gaitik izango bazan, egunero dituko gondun etzera, eta harremana mantendu, eta haure desietan dauzara bueltatzeko hemen gustora egon arren. Bai, azkenen hauren etzia da, eta hauren familiaan dau. Familia honek, ume honek ez deki familia desestrukturatu bat, edo ez da
beste egoera bate gaiti datoz. Datoz euren egoera, osasun egoera, eta etzeku be laguntzeko, beste modu bat. Eta beti datoz 15-16 lagun, esan dozu etorten diela udaro, beti datoz persona berak, lantalde bera edo? Bai, ukin daguz 3 urtez etortzen diez. Pandemia orduko, 12 urtera arte egon alzien, eta pandemia eta gero barriro be aldatu zen, hasi di urtetzen 8 urtekin, eta 10 urte beteko da bezaurten, 3. urti eta azkena izango da, adibidez, ume talde honena. Txak, beti gitxi gorora talde, Bai, talde bardin etorten da. Bai, 3 urtez, ume berdinek diez. Hori da, eta gero aldatzen doaz, ezta? Aukera emoteko besajarako beste ume batzuei, ezta? Bai, hori da. Bai. Eta euren artean talde horrek Euskal Herrire datozen bestelako, bai, imaginatzen dut, Durangaldean Jamadako Izarrak elkartea dagoa moduen, Euskal Herrian beste batzuk badagoz. Badaukia alkarren barri? Edo zeuek, igual sortutzen duzue, Saharara datozen taldeen arteko loturarik edo bai, alegintzen gara hori, udan egoten dienean, jaialdi bat edo antolatzen da, harreran dauzen ume guztientzako, iaz Pasaian izan, eta elkartu ginen, harreran etorretako ume guztizekin, orduen, bai, harrira familiak, aterpetziek, daneko ginen. Zema jente alkartu alzari olako jai? Ba, 200 batume, handik etorretako, hori da. Hori da. Eta jaitxu bet antolatzen dut zazue, egitarau... Bai, ongitorri jai bat, hori da. Igez porrotz eta etorri ziren, da itzelesko harrera ongitorri egun berezi baten gendun, bai. Eta zelan komuniketan zari eurekaz? Hori beste kontu bada, bai, zen oberan etzien deko zunien, etzien erabiltzen dozun hizkuntzi, baina gu talde handi bagaren ez eta ezitzaien artien bai, euskeraz ez dakizen jenti dagoenez, bere egunien erabaki gendun gaztelera zeitia, bai. Baina askok, euskeraz ez, gaztelanez, ikizingo dabe, ona lehenengo zeltzen dianan. Hori da, hemen entzuten dabe lehenengoz. Hemen entzuten dabe lehenengoz. Bai, egiz eta kanpamentutan be hori be aldatu dala, eta gaur egun dausen irakasle gazte asko sartu da, eta horrepe bai hasi diela, lantzen dabe, honetorri baino hori pizkatzo bat emoten dabe, bai. Han? Bai, hango eskoletan. Bai. Eta gero eurek ona datozenean, badakien ora datozen? Ez, lehenengo urtien datozenean, ez dakizie, ez ebez, eta familia bez, klaro. Lehenengo deia jaso arte, zekara horrentzat oso gogorra da, familizentzako hori oso gogorra da. Imagina izu, 8 urteko ume bat, biheldu beste herrialde batera, beste kultura, hizkuntza ohitura batzuk dauzen leku batera, ez dakizun horren etzien egongo dien, 2 hilabetez, eta lehenengo deize jaso arte, imagina usulako gogorra izen aldan, haurentzako. Eta dei bakarrean jarri behar duzu, konfiantza osoa Euskal Herriko Durangaldeko familia horretan. Hori da, bai. Eta bueltan, jarraitzen duzu eurekaz harremanik, eta esate ume atorri da, baina posarren. Bai, itzela da, goia, larog eta piku ume desberdin jaukiduz. Eta mantentzen dudanak asarremana, igez adibidez, kampamentu eta bidaiatu gendun, elkartu ginen ume guztiekin, ja umez dien batzukin bai, gazte dienak, eta oso politia da berez, izeda sortzen den harremana bai. Zebe bider egin dozuzuk negar garazi, eurekaz? Negar, normalien... gauza honak atxipena, Postasunez, urtero, hori emozinez, urtero. Barriro ikustea, hemen zein han, zeu joan zarienean, txute ederra izama da, ez da? Bai, gazi gozo, bai. Gazi gozoa, ez da? Zer dauko gehiago, gazitik ala gozotik? Gozotik, bai. Sinisten dozu egiten duzuen horretan, ez da, eta hori ederra da benetan. Badukazu zentza senyorik elkartasun keinu zoragarri eta hundi honegaz, gizarte eta mundu nazioarte justuago bat eraikitzen zabizela? Pentsa guru baietz, bai. Segi lan horretan, zuk pentsetan dozu baietz, nik badinotzet baietz, holantzik dala, eta asko eskertzen dela egiten duzuen lana, eta bide batez, mikrofono honetatik, aprobetxau daigun bat entzuten badabil, zergaitik ez, eta berak behudan voluntario ibili gura badau, berak emoten, ez? Emoten jaso behiten dalako, ez da? Eta emote horretan jaso gure badau, eta bestelako aberastasun bat jaso gure badau, ez dala dana dirua, hortxe, Jamadako Izarraken sare sozialetan eta kontaktu egin, eta hortxe izango daula aukera ederra, ez da, Grazi? Hori da, bai. Hemendik dozein interes duen egon eskero, dozein zalantza galdera, etorri ditesa edo bizitan badabe. Bai. Eskerrik asko, benetan, gaur gurera etorteagaitik, eta batez be, eskerrik asko egiten duzuen behar zoragarriagaitik. Zeuei, gonbiatziarren, eskerrik asko. Entzun berri duzun podcasta, Gaztedi Durangaldea planaren barruan kokatzen da. Bizkaiko Foru Aldundiak, Amorebi eta Etxanoko udalak, Durangaldeko mankomunitateak eta Ermo eta Maiabiako udalek sustatuta. Anboto komunikabidearen laguntzarekin.